banaketa ekitaldi honetara etorri zareten guztioi. Zangotzako ikastolako elkarrizketa utopikoak izeneko antzezlan xumea prestatu digu ekitaldiari hasiera emateko. Eskerrik asko eta aurrera eskamutilak. Ze ongi, aurten oporretan ondartzera goaz. Eta gainera, enteratu naiz ez dela nire anaia txikia etorriko. Ze ona, lasai irakurri halko dut amakan itzalera. Bani, irakurtzen dagoen liburua superinteresgarria dago. Erabat harrapatuta nauka, baina orain ez dut gogoratzen izenburutaz. Gero, etxean begiratu eta esango dizu. Niri ere esan, zeudela gutxi bukatu dut bat eta orain ez daki zer aukeratu. Hain aukera handia dagoenez... Zenolako libura gustatzen zaizkizue? Fantasiazkoak? Abenturazkoak? Amodiozkoak? Beldurrezkoak? Edo humorezkoak? Niri dena gustatzen zaizkit. Orduan, esan zer gustatzen zaizuen eta aholkatuko dizuet baten bat. Kaixo, zertan ari zarete txutxumutxuka, irakasle buruz hitz egiten, ze? Oporretan irakurriko ditugun liburu buruz hitz egiten ari gara. Aukera handia dagolako eta ezakigula gauza irakurri. Zer? Benetan? Liburei buruz hitz egiten? Zuen gurasoak ez dizueten mugikorra uzten ala? Liburua izan da nola da posible mugikorra aukeratzea. Mugikorran mila bide daude eta motza. Liburu bat osarik irakurtzen duzuete? Ze pereza. Baina liburuetan pertsonaiak zure modura irudikatzen dituzu. Nola jarraituko historia, beno eta gainera genero asko daude. Zein da zuen gustokoa? Nerea fantasiazkoak dira. Eta ez baduzu irudimen handirik, lasai, egundoko ilustratzaile onak daude, eta irudimena lantzen lagunduak dizute. Eta zure galderari erantzun da niri misteriozkoak, beldurrezkoak gustatzen zaizkit. Niri abenturazkoa. Nik denetarik irakurtzen dut, baina amodiozkoak asko gustatzen zaizkit. Eta geroztik elkarrekin eta pozik bizi izan ziren urte askotarako. Ze polita! Bale, konbentzitu didazue. Nik ere irakurriko dut, baina niri humorezko bat ekartzea espero du.
idazle, ilustratzaile, argitaletxetako eta ikastoletako ordezkari, eta ekitaldian parte hartzera etorri zareten guztioi. Plazer handia da benetan gaur zuek hemen agurtzean. Dakizuen bezala, 1989tik, Jul kanpainaren helburua gure ikastoletako haur eta gazteetan euskarazko irakurtzaletasuna bultzatzea da. Hauteskunde literarioen eguna apirilaren 11an ospatu genuen, eta aurten Euskal Herriko ikastoletako 15.000 ikasle inguru gustokoen izan duten liburu aukeratzeko botoa eman zuten, eta 8.000 ikasle inguruk ilustratzailea aukeratzeko botoa. Urtez urte, gure ikastoletan ekimena aurrera ematen den ikustea izugarri polita da. Gure haur eta gazteek gustukoen dituzten idazleak eta ilustratzaileak hautatu dituzte. Zuen hitzak eta marrazkiak eskertzeko Jul saria jasoko duzue gaur. Zorionak guztioi. Sari banaketarekin hasi aurretik, hainbat egizlari hurbilduko dira eszenatokira. Lehena, Zangotza ikastolako lehendakaria den Carlos Arcelus izango da. Arratsalde on guztioi, ongi etorri Zangotzara ilustratzaile eta idazleak, ongi etorri gonbidatuak, ongi etorri ekitaldi honetara hurbildu zareten guztiak. Zangotzako ikastola es la encargada de organizar el Nafarroa Oñez 2024 y durante este año las personas que formamos parte de la comunidad de Ikastola llevamos a cabo múltiples actividades con las que estamos disfrutando y cohesionándonos como esta que nos ha reunido aquí hoy a todos y todas. Jul 2024, sari banaketa. La lectura es base fundamental en nuestro proyecto educativo. Transmitimos en comunidad la afición por ella. Cuando abrimos un libro, al principio es oscuridad, pero poco a poco nuestra imaginación va dando luz a ese viaje de aprendizaje que supone toda historia por la que nos va guiando escritores e ilustradores. Es magia. Animemos a nuestros chiquis con el ejemplo, a leer. Estas páginas llenas de historias y colores les harán viajar, soñar, pensar y aprender. Cada libro es una nueva aventura y un momento para compartir y disfrutar en familia. Eskerrik asko a los autores y autoras que habéis contribuido a despertar la imaginación de nuestros chiquis y jóvenes. Eskerrik asko por ampliar sus horizontes. Eskerrik asko por haberles transportado a otros mundos desconocidos. Zorionak a creadores y creadoras que nos acompañéis hoy aquí por haber sido escogidos por el alumnado de las ikastolas de Euskal Herria. Es un honor contar con vuestra presencia. Piztu irudimena, piztu irakurtzaletasuna. Eskerrik asko, Carlos. Eta orain, Euskal Herriko ikastolen elkarteko lehendakaria den Nekane Artolagaren solasak entzun ditugu. Arratsaldeon eta ongi etorri Zangotzara. Plazer handia eta orea da niretzat Jul sari banaketa honetan parte hartzea. Nafarroako ikastolen elkartetik 2 urtean behin irakurketa ohiturak izeneko galde sorta zabaltzen dugu ikastoletako lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleen artean, eta bertatik ateratzen diren ondorioak esanguratsuak dira. Ikasle hauei irakurtzea gustuko duten galdetzen zaie noski, eta ondorioa da, oro har, lehen hezkuntzako ikasleei, bigarren hezkuntzako ikasleei, baino gehiago gustatzen zaiela irakurtzea. Bigarren hezkuntzan irakurtzea gustuko ez duen ikasle kopurua handia delarik. Ikasle hauek era berean Jul kanpainak gehiago irakurtzeko balio duela iritzi dute. Beti ere, bigarren hezkuntzako ikasleek eragin txikiagoa duela uste duten arren. Beraz, ondorio orokor hauek kontuan hartuta, irakurzaletasuna bultzatzea ezinbestekoa zaigula uler dezakegu. Ikastoletan bultzatzeaz gain, baina ikastoletan egiten den lana egiteaz gain,
Familia giroan ere irakurtzaletasuna sustatzea ezinbestekoa da. Eta gainera, badakigu familiako helduon irakurketa ohiturek eragin handia dutela ume zein nerabeen ohitura hauen transmisioan. Galdera sorta hauen datuek gainera diote gure ikasleen guraso gehienek irakurtzen dutela, baita anai-arrebek ere. Helduok beraz, belaunaldi gazteagoen inspirazio izan gaitezke. Helduok gazteen jarreretan eta portairetan eragiteko ahalmena dugu beraz. Irakurtzeak berarekin dakarren plazerra transmititu dezakegu. Irakurtzea denbora pasa atsegina dela transmititu. Ikasteko eta ezagutza barneratzeko tresna, garapen personalerako tresna, irudimena lantzeko, amesteko, hementxe ikusi dugun, antzerki edo antzeslan motz honetan erakutsi diguten bezala, negar egiteko ongi pasatzeko tresna, baina zerrenda amaigabea dela esan dezake. Gainera, irakurketarekin gure burua elikatzeaz eta jazteaz gain, lotura emozionalak ere indartzen ditugu. Gaztetxoekin historia partekatzeak haien garapenerako baliagarri diren konexio eta elkarrizketa honeak sustatzen ditu. Lo hartu aurretiko ipuin bat elkarrekin irakurriz, edo liburu bateko gaiak eztabaidatuz, gustatu zaigun pasarte bat partekatuz, une horiek harremana sendotu eta baloreak transmititzeko balio dute. Honi deituko diogu euskaraz irakurtzeak hizkuntzaren eta euskal kulturaren biziberritzerako duen garrantziaz. Bertako sortzaileak ezagutarazi eta etorkizuneko euskal kulturaren konsumitzaile eta ilustratzaile eta idazleak eta sortzaileak ere ari gara eta. Izan gaitezen, beraz, helduok eredu, irakurri eta irakurri euskaraz. Irakurketarekin konprometitzea, etorkizun biziagoa, justuagoa eta euskaldunago baten alde egitea baita. Eta egin behar horretan, Jur kanpaina bide luzea du oraindikan egiteko. Beraz, sustatu irakurketa, piztu irakurketa. Gaur idazle zein ilustratzailei emango zaizuen saria aurkezteko unea heldu da. Zuek hitzen eta marrazkien bitartez sortutako artelanak saritzeko beste artelanak jasoko duzue. Eta honen aurkezpenaz, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Reparaz arduratuko da. Arratsalde on guztiok, Zangotzai ikastolako komunitatea, ikastoletako ordezkariak, ilustratzaileak, idazleak, Nafar Gobernuko ordezkariak, Azkiar Morraz, Euskal Herriako ordezkaria, Ana Ollo, Nafar Gobernuko bigarren lehendakari ordea, eskerrak zuen babesagatik. Dora Salazar, Altsasun jaio zen, 1973an. Bilbon bizi den arren, Altsasun ere badu estudioa eta bertan lan egin ohi du. Gehien bat, eskulturgintzan dihardu, baina baditu ere beste esparru batzuk. Oso ezagunak dira bere pinturak, bere marrazkiak, bere helduentzako liburuen ilustrazioak eta baita ere antzeslanetarako eszenografiak. 1981etik 1986 bitartean Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederren Fakultatean egin zituen ikasketak eta ondoren hantxe aritu zen bere doktoregoa prestatzen. Sari ugari eskuratu dituen artista da. Oso gaztetan, tesia bukatuta berehala, gure artean lehenengo saria eskuratu zuen. 1985ean, Luxemburgoko Gazteriaren Ministerioaren saria. 1997ean, Zarauzko itsas pasealekua eskulturaz hornitzeko deitua izan zen lehiaketa. Ordutik, han ikus ditzakegu bere 3 eskultura, itsasoak ertzeraino ekarri izan balitu bezala. Munduko hainbat hiritan erakusketak antolatu ditu. Parisen, Berlinen, Erroman, Madrilen, Bartzelonan, Oion. Gainera, Doraren lanak leku garrantzitsuetan aurki ditzakegu.
Nafarroan oso arruntak dira, Unibertsitate Publikoko Errektoradoaren sarreran, Nafarroako Museoan, Nafarroako Parlamentuan, Iruñako hainbat kaletan ere bai, Arabako Artium Museoan, Bizkaiko Batzar Nagusian, aipatu dudan bezala Zarauzko itsas pasealekuan, eta 2021an, hori da bere azken obra publiko garrantzitsuena, Bilboko Oribitarte Paseoan, gurekin oso hurbil kokatu zituen, Amazonen omenaldi gisa 2 metro baino gehiagoko garaiera duten 4 emakumeen irudi. Emakume hauek zirgariak izenburuarekin bataiatu zituen, hain zuzen ere hori zelako emakume hauek zukaten lana. Zirga bidez, gabarrak arrastaka eramatea, emakume haien lanari esker. Dora Salazarren lanak jartzen diren lekuari erraztasunez egokitzen zaizkio. Badirudi beti egon direla bertan, naturaltasunez integratzen dira. Diapositiba hauetan ikus dezakegun obran, Campanilla izenburua duen obra ere ezaguna da behintzat Nafarroentzat. Noainerako bidean, aireporturako bidean, kokatuta dago. Egan egitera gonbidatzen duen irudi bat. Dorak 2014an Jules saria egin zuen. Zangozan ospatu zen ekitaldirako hain zuzen ere. Orduan ere, Zangotza izan baitzen Nafarroainesa antolatzeko ardura izan zuen ikastola. Hortxe daukazue irudia. Ikusten duzue emakume bat dela, besorik gabekoa, bururik gabekoa, lurrari lotua dagoena, eta hau sortu zuen Jules sariaren omenez. Eta ondoren, egin zuen baita ere, honetan oinarrituta, Germanen omenez, Iruñako zezen plaza aurrean kokatua dagoen izen bereko eskultura. Oier Vitalek, hortxe daukagu, du eskuartean, aurten emango dugun Jules saria 2024. Dora Salazarrek Jules sarietan pentsatu sortu duen eskultura txiki hau, 2 ideietan oinarritzen da. Literaturak aireratzeko eta egan egiteko eman digun aukeran, eta izenburu bereko liburuari izena ematen dion protagonista, Julen, hain zuzen. Samotraziako garaipenaren interpretazio garaipide bat da. Aparteko edertasuneko greziar eskultura. Nike jainkosa, garaipenaren jainkosa irudikatzen duena. Jatorrizkoa bezala, Parisen dagoena, hau egodun eskultura bat da, azefaloa, hau da, bururik gabekoa, ura bezala. Baina jatorrizkoak ez bezala, honek egalaz gain besoak ere baditu. Besoak ekintzara konbidatzen gaitu. Garaipenaren emakumezko figura hau ere, oinarri sendo baten gainean pausatzen da. Ikusten duzue badituela igurrezko iluxapla, eta hain gainean sendo kokatuta dago. Historia kontatzen duenez, Nike jainkosak gizakien artean bizi izan zituen bere lehen urteak, baina bere bihotzeko gaiztakeria eta preso hartzen zituzten bizio izugarriak ezagutu zituenean, mundu lurtarra utzi eta Olimpora itzultzea erabaki zuen. Bere historiak ere kontatzen du, jainkosa honi egoak moztu zizkiotela, hiria utz ez zezan. Beraz, hauxe Doraren aurtengo lana jasoko duzuen. Saria zuen gustukoa izatea, espero. Sari banaketari ekin aurretik, gaur egun gure artean izango ez ditugun idazle sarituak aipatuko ditugu. Chris Houghton, Pinguino amatxo honena da, liburuaren idazlea. Anita Bixtabos, Elurretan jolasean, liburuaren idazlea. Ian Fleming, Txiti Txiti Bang Bang, liburuaren idazlea. Carmeli Michelena, Marrobizko Uda, liburuaren egilea. Miren Gorrotxategi, Lima, liburuaren idazlea. Oiana Iguaran, Hormak, liburuaren egilea. Jasone Osoro, Festa, liburuaren idazlea. Eta Emanuel Montiel, ilustratzailea.
Gure zorionik beroena eta txalo beroena guztientzat. Eta orain, Zangotzako ikastolako ikasleen laguntza izango dugu, sari guzti hauek banatzeko. Beraz, mesedez, zuen izen entzuten duzuenean, hurbildu. Ander Telletxea eta Maialen Uarte, Ainhoa Pinedorekin batera, zatozte mesedez saria banatzera. Bitarteko kategorian, Dorotea izan da liburu bozkatuena. Dorotea, liburuak, album ilustratuen 2021ko Etxepare saria irabazi zuen, eta Jur kanpainan bigarrenez sartu zen. Doroteak, etxea zeukan euliz betea. Gogaitu zen Dorotea. Ezinezkoa baitzen etxean lasai egotea. Baina, nola lortu euri guztiak desagertzea? Dorotea amatxi, bere bakardadean, eguneroko deserosotasunen eta eragozpenen aurrean ausart konponbide bila dabil. Zorionak, Amaia Egidazu. Igo mesedez, zure saria jasotzea. Ondoren, Ander Telletxeak eta Maialenek basurdearen inguruan jakin-mina daukate. Orduan, ez dakit zerbait galdetzen nahi dizute. Dorotei puina Doroteak otsoa ekarri zuen basurdeakiak biteko eta azkenean otsoak Dorotea jan zuen. Zergatik Dorotea ez zuen jan basurdeak? Ze galdera ona. Iruditzen zait, galdera hau Doroteak erantzun beharko lukeela, baina gaur ez da etorri, eta beraz nik uste dut izan daitekeela Dorotea barazkilalea delako, eta ez duelako haragiri jaten. Edo agian basurde larregi ziren guztiak batera otordu batean jateko? Ez dakigu. Zueri ideia txarra iruditu zaizue otsoa etxera ekartzearena, ez da? Bai. Egia da guk abantaia daukagula, badakigulako otsoa ekarrez gero zer gertatzen den. Baina batzuetan, erabakiak hartzen ditugunean, ez dakigu gure plana ongi edo gaizki aterako den. Eta orduan egin behar dugu frogatu. Eta batzuetan ongi ateratzen da, beste batzuetan gaizki, eta nik uste dut Doroteak hurrengorako etxea euliz betetzen bazaio, ez duela animalirik etxera ekarriko. Nik uste dut agian, ez dakit, landare haragi jaleren bat edo, baina animalirik ez. Asier Sarriez, hurbildu mesedez, saria ematera. Itxasaizea dabil, 6-8 urte bitarteko kategorian boto gehien jaso duen liburua dugu. Arraitarrak familian abeslariak, akrobatak, gozobideak, Ostunak, denetik dira. Ahazez alaparta familia horretakoa. Hala ere, Telmok, etxeko txikiak, serio begiratzen diedeni. Ez dakite zer gertatzen zaion. Kezkatuta daude familiakoak berarekin. Animatzen saiatzen dira, baina ez dute lortzen. Itxasaizea dabilenean bakarrik begitartea alaitzen zaiola ohartu diren arte. Zorionak Junkal Lertxundi, torri zaitez saria jasotzen. Junkal, has dauka galdera pertsonal bat zuretzako. Zenbat urtekin hasi zinen idazten eta zergatik? Gutxi gora bera, nik esan nuke zu bezalakoan nintzenean. Bai, ikastolan
asko animatzen gintuzten idaztera garai hartan. Eta, bakoitzak zergatik, begira, bakoitzak espresatzeko modu desberdinak ditu, barruan ditugun zehaile guztiak kontatzeko, batzuk idatzi, beste batzuk marraztuz egiten dute, beste batzuk gorputzarekin, kirolean edo dantzan edo, bakoitzak bilatu behar du bere bidea, barruan duen hori kontatzeko eta besteekin aritzeko. Eta nirea izan da idaztea. Ja, zuk zurea ere topatuko duzu, halako batean, bai? Bitarteko kategorian, 10.000 liburua bozkatuenen artean dago. Idazlea den Alaine Agirre, gaurkoan etorri ezin denez, honako hitz hauek helarazi dizkigu. Literatura zubi bat bezala ikusten duen lehen, idazle batek idatzitako liburu bat niganaino iristen zenean. Idazlearen lekua hartu nuenean, baina konturatu nintzen irakurleengandik ingurutik jasotzen nituela bueltan idazten dizkienak. Idaztea eta irakurtzea ez daude guk uste bezain berezita. Eta idazlea eta irakurlea ere ez. Ni eta zu batu egiten gara liburu baten orrialdeen aterpean. Nire eskerri beroenak egitasmo honetan parte hartu duen pertsona orori. Denok gara importanteak elkarrizketa honetan. Zorionak beraz, zuei guztio. Alaine Agirre, 2024ko apirilaren 25. Bi kategoriatan bozkatuenen artean atera diren liburuak daude. 6-8 urte bitarteko kategorian, Onin eta komiki madarikatua, eta 10-12 urte bitarteko kategorian, Onin eta surf txapelketa. Liburu bilduma honen idazlea den Ibon Martinek ere ezin etorri adierazi digu. Baina, atsegin handiz, bideotxo bat bidaliko zigula ere aipatu digu. Hementxe dugu. Arratsaldeon Donostitik, kriston pena ematen dit Zangozan ez egotea, baino ezin izan dut gerturatu. Eta, eskertzen dizuet sariak eta batez ere hain irakurle sutsuak izatea. Eta honinen bilduma hain arrakastatsua bihurtzea. Benetan, segi irakurtzen, segi gozatzen abenturak eta datorren batean ikusiko gea. Mila esker benetan. Zaindu. Orgi Acedo eta Aimar González, gerturatu zaitezte mesede. Bisari. 8-10 urte bitartekoan, gora gure alkate jakintxua, liburua saritua izan da. Kasu honetan, 2 egile dituen liburua da. Hiritarrek arazo larri bat dute, eta horregatik jo dute alkatearen gara. Aholkulari talde batekin bildu ondoren, arin eta prestu erantzun die alkateak. Jakintxua izateaz gain, beti dago hiriaren alde. Hiritarren zerbitzura. Baina arazoaren konponbideak beste arazo bat sortuko du, eta bigarren honen konponbideak 3. arazo bat. Eta horrela, konponbide batetik bestera arazoak biderkatu egingo dira hirian. Halako batean, alkatea bera arazo bihurtzen den arte. Zorionak Xabi Arnal eta Edu Zelaieta. Etor zaitezten esedez Xabi Arnal. Ikastolan talde lanetan aritzen dira, eta beti ez da inerraxa izaten, ezta? Orduan, horren inguruan pare bat galdera dituzte. Zureriko nola antolatzen zaret? Nola antolatzen zarete taldean idazteko?
ematea. Eskerrik asko, askotan idazten ditugu liburuak, betiet, hain zuzen ere zango zaren, egun pasaderra egiteko lagun batekin, bai? Eta gero lana egitea tokatzen denean, zuk kale egiten baldin bauzu, ez bauzu segunonik, egun horretan igual plan batzu baldin badituzu hobeak, nire kasuan, nire duna ez, egin dezaket, Txabi, hartuko guzu mikrofonoa? Eta orduan taldeka, poliki, bion artean, aurrera egiten dugu. Gure alkate jakintxoa bezala. Irantzuko ez, horrek ez da. Nik idazten ez dakit. Baina niri gertatu ziztean, olako egun batean hasi aurkitu nuela kariak boligrazo bat, kuaderno bat. Eta badakizu, ezagik jakiko zuzuro ez, baina pertsona hon baten munduan zaudenian, pertsona hon horren zea izaera untzatzen zaitu. Bai? Ni joan garen durenera, egun oso idazle hona da. Jarri nintzen edo onduan, eta baparia izan zen, bapatua hartu nuen boligrafioan, kuadernoan, eta edatzen duen bilerro. Eta ero horren ondoren etorri dira, 5 liburu, gora gure alkate jakintxua dala 5. Idatzita dugu 5. Nik sari hartu nahi nizun, taldeka nola den edo, lagundu nahi nizun, Txabi. Igual baguzu beste galdera bat. Zure herriko alkatea ere esaten diozun gauzak egiten ditu? Ea gure herriko alkateak, gu hiri batean bizi gara, Zangoza ere hiria da. 7 hiri omen ditu Nafarroak, okerrez banago. Eta gure hiriko alkateak ea egiten dituen guk esaten ditugun gauzak. Herriko eta hiritarren eskakizunak. Bai, zu, igual galdera hau eraman beharko dugu, Txabi, zenbat kilometro hemen gure hirira, gutxi gora bera. Hau ez da bakarrik literatura, matematikare badakizu erroak, modu globalean landu behar direla. Txabi, zenbat kilometro egon daitezke? 140. 140 kilometro. Begira, baditugu 140 kilometro galdera horri buelta ederra batzuk emateko. Baina bakarrik ez, sekotxean etorri gara jende gehiagorekin, animali gehiagorekin, Txabi. Baina, etorri dira gurekin, baina geratu dira autoan txaturik, zigortuta. Eta nor dira, eta ja bukatze aldera? Karibeko txumilo berde batzuk, puma gorri batzuk, etorritako langile batzuk. Besoan ekartzen ari zait. Nik uste baiet. Eskerrik asko. Gora gure alkatea jagintzua. 10-12 urte bitarteko kategorian, azken denbora liburua bozkatuena izan da. Horren egilea den Nerea Loiolak pena handiz ezin etorrira adierazi ditu, baina modu batean edo bestean, ekitaldean parte hartu nahi zuen, eta honako bideoa bidali dugu. Goazen ikustera. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Lehendabizi esan, pena handia dudala ezin naizelako gaur hor zuekin egon, baina ez dut lortu, etxeko kontuak eta moldatzea
Zangotzaraino joateko, Zarauztik urruti xamar geratzen zait, eta niretzat etzen erraxa den antolatzea eta bidaia egun berean egitea, eta lehendabizi hori asko sentitzen dut, bertan ez egoteagatik, eta behintzat bideotxo hau prestatu dut, zuei eskerrak emateko, ez? Ze hori hortarako da mezu hau. Eskerrik asko benetan, sekulako ilusioa egin zidan jakiteak, bigarren urtez jarraian lehendabizi 7 Geoalekoakin eta orain azken denborarekin Jul saria emango zenidatela jakitean, zuek irakurleok nire liburua gustokoenen artean aukeratu duzuela jakitean niretzat egon daiteken oparirik onena da eta oso pozik nago. Bakarrik jakin, zuen indar hori eta zuen babes hori jasota idazten jarraituko dudala, ilusio handiarekin, eta espero dudala hurrengoetan ere gustoko izatea behintzat, nik idazten ditudanak, eta horixe, mila esker, bihotzez eskerrik asko, zuei, irakurleoi, eta muxo handi bat Zangotzara. Aio! Asier Gil, etorri sari ematera mesedez. Urte bitarteko kategorian, Trumoiaren alaba liburuak boto asko jaso ditu gure ikasleen aldetik. Nire izena Batari da, eta familia apal baten baitan jaiotako lehenengo umea izan nintzen. Nire atzetik beste hainbat etorri ziren, ia jarraian, eta horrek lan asko ekarri ziren, zeren etxeko alaba nagusia izanek, haiek denak zaindu behar izan nituen, eta horrez gain, gurasoi lagundu behar izan nien arrantzan, eizan edo baratzean. Arresi handirantz eta beti iparralderantz. Arrakastatxuen ondoren, Jon Arretxek Trumoiaren alaba liburuarekin Jul saria lortu du aurten. Zorionak, Jon, tortzaitaz saria jaso. Bueno, Jon, Asierrek badu galdera bat, zure liburuetan agertzen diren lekuei inguruan, ezta? Beti paraldean novela Afrikan gertatzen da. Trumoiaren alaba Sumatan. Zergatik idazten duzu hain urrutiko herrialdei buruz, asko bideratu duzulako eta pertsonaiak ezagutu dituzulako? Beitu, orain baino pizka gazteagoa nintzenean, bidai asko egin dituen mundu asean, Afrikan, Asian, Ego Amerikan ere bai, eta esango dizut, hasierako bidaietan ez neukan asmorik histori horiek idazteko, kontatzeko, baina gero horako batean pentsatu dut, igual interesgarria izango litzateke historia paperera eramatea eta abentura novelatxoak idaztea, probatu nuen, eta aipatu dituzu erresandirantzekin, beti aparalderantzekin, eta honekin gauza bere egin nuen. Gaur egun erreza da interneti esker, edo interneten erruz, ez dakit, Google-en klikatu dozin herrialde, eta informazio piloa daukazu, eta leku horietan egon gabe historia kontatzea, ez? Nire hori zeriko zuzerio egitzen orduan, beti nire benetako bidaietan inspiratuta idatzi ditut liburu hauek. Eta eskerrik asko irakurtza daitik, eta gogoko izan da edik. Oraingoan ilustratzaileen kategoriara egingo dugu salto. Amara Hernández, zatoz saria ematera mesedez. Jure egitasmoaren ilustratzaile kategorian, gure ikasleek asko maite duten marrazkilaria da. Arte ederrak eta animazioa ikasketak ditu. Bere lan esperientzia aberatzean, haur eta gazte literaturaren irudigintzan lan handia egiteaz gain, teknologia berriekin tope dabil azken aldian, marrazkiak eta irudiak sortzen. Horren adibide, kokoak webgunean topa ditzakegun lanak. Maior, euskeraz marrazten dugu bideojokoa. Eta mugi-muki eskuzko telefonoetan euskerazko stikerrak, besteak beste. Zorionak, Eider Eibar. Tortzaitez, zorionak.
Bueno, Eiderrek jakin nahi du orain zertan zabiltzan, ezta? Gaur egun beste poem bat marrazten hasi zara. Gaur egun beste poem bat marrazten hasi zara. Begira, bi aldiz galdetuta denbora gehiago kendu erantzuna pentsatzen. Bazka gure trampak. Bai, ari naiz. Sekretua da, baina ia esan dut, baina ez da. Bai, pare bat liburukin ari naiz, eta oso pozik, egia esan batekin urtebete daramat burukan, ze ez dakinok esan duen arkatza eta kuaderno hartu eta ideiak bapatean, marrazkilario zirriborroz betetzen ditugu gure estudio eta gure maila eta aurkiak eta orduan bai, ari naiz, marrazkiak egiten, liburu berri batzuetarako. Nirean, oso pozik. Nolako dira pertsonaiak? Baina nolakoak nola, fizikoki, forma edo barrutik izaera edo biak, badanetarik saiatzen naiz egiten. Egia da, nik uste dut dela gure itxurako marrazkiak egiten ditugunez askotan, niri marrazkiak ateratzen zaizkit oso borobilak. Orduan esan aldut, nire marrazkiak oso borobilak direla eta askotan oso gorriak. Gorria denez nire kolore favoritoa, nahi gabe beti daukate arropa gorriren bat, eta orduan gorriak eta borobilak da erantzun zuzena. Bai, ze galdera interesgarria. Nik esan behar dut eskerrik asko, zelako pisua daukan, artela da. Oso polita da, benetan, doraren lan hau izatea pasada bat iruditzen zait. Eskerrik asko, danoi, parte hartu duzuen guztioi, harrigarria iruditzen zait, ilustratzaile bezala eta lan desberdinak eginda hemen egotea, benetan, oso unkitutan dago. Eskerrik asko. Jul kanpainan eta ikastoletan ere oso ezaguna den beste marrazkilari bat izan da hirugarren marrazkilari hautatuena. Joseba Larratxe, Josebizkik, gaurkoan ezin izan du Zangozara hurbildu. Hala ere, nolabait, bere presentzia izango dugu pantailaz beste baldin bada ere. Kaixo denei, hemen Josebizki Usurbildik, zer moduz dijoa sari banaketa ekitaldia. Segur nago Zangozako ikasleak ari direla lan bikaina egiten. Izan ere, duela aste batzukan egon nintzen, haientzako komiki tailer batzuk ematen, eta badakit jende fina dabilela handikan. Pena daukat, horregatikan ezin izan naizelako gaur zuekin egon, eta gutxienez nahi nizuen bideo forman bada ere, eskertza bat bidali denei. Hasteko, eskerrik asko, Jul kanpainan parte hartu duzuten ikasle guztiei, eta bereziki nire marrazkiak aukeratu dituzutenei, baina baita ere eskerrik asko Jul kanpaina antolatzen duzuen guztioi. Ze ekimen polita irakurzaletasuna sustatzeko eta zeinen beharrezkoa baita ere Euskal Sortzaileon izenak ezagutarazteko. Halaber, enuke mezu hau bukatu nahi, eskerrak eman gabe Esti Bibankori, Argixo Argin liburuaren idazleari, eta sari hau eskaini nahiko nioke duela 3 hilabete jaio zen nire seme Nikori eta nire bikote Maialeni. Eta nola ez, egunero lankide ditudan Kabienetarrei, Julen Arteaga, Antxon, Daniel Carballo, eta horregatikan gogoratu aurrak zeinen garrantzitsua den goizero belarriatzeak ondo garbitzea. Eta nola ez, zorionak beste saritu guztiei ere bai, eta besterik ez, segi ekitaldiaz gozatzen eta besarkada bat denetzako. Aio! Idoia Gamonarri ez etorri saria ematen dago, zure? Urrello marrazkilaria ilustrazio kategorian berria dugu, eta oso jarraitua izan da gure ikasleen artean. Ilustratzaile, marrazkigile eta komikigile gipuzkoar honek Bartzelonan arte grafikoko ikasketak burutu zituen. Xabiroi aldizkariaren ohiko kolaboratzailea da, eta Euskadi literatur saria irabazi zuen euskarazko haur eta gazte literaturazko lanik onenaren atalean, 2012an
eta 2018. Lan oparoa du komoikegintzan, aldizkarian ilustrazioan eta haur eta gazte literaturan. Ongi etorri, Julen Ribas, igoz zure saria jasotzera mesedez. Bueno, Julen, Idoiak dauka zure sortze prozesuaren inguruan jakiteko gogo gehiago. Historio bat, Historio bat ilustratzeko enkargoa jasotzen duzunean, azkeneko ilustrazioak lortu arteko sortze prozesua zenden deskriba direta bukatu. Eskerrik asko da, bueno, prozesua nahiko luzi izaten da, nik jasotzen duten testua, eta importantia da, testua jasotzen duzunean, zure buruan dakutun anitzez leku hortan, kontau behar duzun hori ondo sortzia, eta hori behin lortzen duzunean ja, papelakin azte zara arkatzakin borrukan, gero tintakin, eta azkenean koloretan. Gaur egun teknologiak laguntzen dago, baina nik nahi zen dut papelakin lanin, eta hori teknika tradizionalekin lanitia. Eta gero, suerte pixkatekin, hori behin publikatzen lanean, zuen gana etzen da, eta horako zaizak jasotzen dio, nixia behin. Mi esker. Zema gauza engan ikasten. Arantz Baigorri, hurbiltzaitez sari ematera mesedez. Amaitzeko, Jul kanpainan instrumentu berri den beste ilustratzaile bat dugu. Irudigilea, Arbizon bizi da, ilustrazioa eta literatura maite ditu, eta horregatik, argitaletxe desberdinekin elkarlanean, liburutarako azalak marraztuz eta diseinatuz aritzen da. Aldi berean, ilustratzaile gisa duen lanbidea irakaskuntzarekin uztartzen du. Zorionak, Cristina Fernández, igo mesedez saria da sortzera. Bueno, Aratzek dauka oso galdera interesgarria. Gaur egun asko entzuten dan gai baten inguruan. Zer gustatzen zaizkizu gehiago, eskuak zikintzea, ilustrazio bat geratzea, edo teknologia berriak erabiliz lortzen dena? Ni biak erabiltzen ditut, baina gehien gustatzen zaidana da eskuak zikintzea. Dudarik gabe. Eta horrela hasten naiz beti marrazten, paper batekin, margoekin, argizariak, eta gozatzen, eskuak zikintzen, maila zikintzen, maila desordenatzen, paper guztiak ateratzen, anabazean, eta amaieran bai. Amaieran ja eskaneatzen ditut marrazkiak eta azken ikutuak modu digitalean ematen ditut. Gaurko ekitaldia arte erakusketa bat izaten ari da. Antzerki batekin hasi gara, hitzez eta marrazkiz sortutako artelanak eskultura batekin saritu ditugu, eta orain, ekitaldiari bukaera ederra emateko, Ainoa Egizabalen dantzaz gozatzeko aukera izango dugu. Nahi duzunean, Ainoa. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez de moi, à vos amours, à vos amis. Parlez-leur de cette fille aux yeux noirs et de son rêve fou. Moi ce que je veux, c'est écrire des histoires qui arrivent jusqu'à vous. C'est tout. Voilà qui je
sari banaketa ekitaldi zoragarri honen bukaerara. Hemen zaudeten idazle eta ilustratzaileek erakutsi diguzue gure ikasleentzat zuen hitzak eta irudiak mundu berrietarako leihoak direla eta elkartu egiten gaituztela. Eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen talentua gurekin partekatzeagatik eta literaturak bizitzak eraldatzeko ahalmena duela gogorarazteagatik. Arrakastaz eta inspirazio handiz betetako bidea opa dizuegu. Mila esker guztioi gaur hemen egoteagatik eta haur eta gazte literaturaren mundu zoragarria babesteagatik. Hurrengora arte, eta ez daitezela inoiz, istorioak eta marrazkiak falta. Zorionak egile guztiei.